Hasiko naiz neure buru aurkezten, ez? Ni nahi Ortega naiz, banator Bilboko Hezkuntza Fakultatetik, baina, bueno, ni izatez formakuntzaz, ni naz, hemen askotan esan doi dudan moduan, ni hezkuntzen nabil, orain gizarte zientzietan, ni naz parakaidista bat. Ni formakuntzaz biologia ikasketak egin nituelako, lehioan, bertan izan nintzen urtetan, ekofisiologia, landare fisiologiaren arloan ikertzen, eta bueno, pues gerora bizitzak ona eraman nau, ez? Edo hemen amaitu dugu, eta bueno, pues bagabiz bertan natur zientzien didaktikan arloan, ez? Didaktikaren arloan, pues irakasten etorkizuneko hezitzaileei, lehen hezkuntzako, haur hezkuntzako eta gizarte hezkuntzako hezitzaileei ere, pues natur zientzien irakaskuntzan trebatzen, ez? Natur zientziak irakatzi baino, printzipioz gure lana da irakastea zelan irakatzi, ez? Eta, bueno, pues, esan dakoa, printzipioz proposatutako izenburua edo hitzaldiaren izenburua mendeko zue, ez? Zer dakiten gure gaztek naturari buruz, ba, bueno, niretzako natura oso termino zabala da, ez? Eta, bueno, ulertzen dute ere hola uler dezakegula, ez? Eta, bueno, printzipioz, nire trampa edo izan da egokitzea hitzaldia, ez dakit pasako dagoen? No, igual. Bai. Biodibertsitatearen alorrari. Izatez, horretan ikertzen gabiltzalako, eta, bueno, horren inguruko hitzalditxo prestatu dut. Printzipioz, biodibertsitatearen hezkuntza zarituko gara, orduan, oso modu orokor baten, saiatuko gara definitzen modu estandar baten zertan datzan, zer ulertzen dugun biodibertsitate bezala, eta zertan datzan bere garrantzia. Zein den egungo egoera, lehen aurreratu dugun moduan, kezkagarria baino larria dana, biodibertsitatearen kontserbazioari dagokionez, eta, bueno, gero, bere garrantzia, hezkuntzaren garrantzia edo apurtxo bete aurreratu ostean, ideia da honetan murgiltzea pitzin baten, dana, hitzaldiaren funtsa izan daitekena, gure gazteek, Euskal Herriko dinor, litzatek esatea autonomia erkidegoko gazteek, biodibertsitateaz dakitena edo horren inguruan egindako zenbait ikerketen inguruko emaitzak edo ikusiko ditugu, eta, bueno, hortik edo horren arira, klabe batzuk identifikatu horren hezkuntza ez bideratzeko, bai eskolatan, zein hezkuntza ez formalean, bai. Bueno, printzipioz, ordubete inguruko hitzaldia da horrekusita dago, gero tartea izan dugu nahi baduzu eztabaidatzeko edo galderak edo egiteko, baina edozein momentutan libre sentitu edo zer galdetzeko edo komentatzeko, uste dute erraz bideratu dezakegula eztabaida. Bueno, printzipioz biodibertsitateen kontzeptua egia da, normalean, eta are gehiago kontzepzioa, ohiko galana, intuitiboki, mugatu hoi dugu maila honetara, espezieen aniztasunaz. Esaten digutenean biodibertsitatea burura datorkiguna da, izaki bizidunen aniztasuna, edo izaki anistasun interespezifikoa, esaten dara, zenbat espezie desberdin dauden inguru baten. Baina egia esateko, biodibertsitatea zentzu zuzen eta zabal baten, erreferentzia egiten dio, hortik berako bizitzaren antolaketari, edo bizitzaren anistasunari, biodibertsitate interespezifikoa ez ezik, intraespezifikoa, espezien baitako biodibertsitatea, eta horren oinarria dan biodibertsitate genetikoa, maila genetikoan emoten dana. Eta era berean, espezie antolaketatik gora ekosistemak ditugu hemen, baina esan genetzak ere biomak ere edo paisaia, biodibertsitatearen parte dira. Horren funtsezko elementuak dira.
zer esanik ez, hemen elementuak ditugu eta horretan geratu gara askotan, ez? Gai hauetaz hitz egitean, baina horiekin batera, biodibertsitatearen parte dira ere bai, maila horien baitan, eta horien artean gertatzen diren, elkarrekintzak, prozesuak edo harremanak. Elkarrekintzak ere gertatzen dira, izan ere, elementu hauen artean eta beste elementu garrantzitsu bat, dakoguna hemen, direna gizakia, gu geu garen. Normalean hemen nabarmendu dut taxonomia, horretara mugatu hori dugulako biodibertsitatea eta bere hezkuntza, ikastea zenbat bizidun, zenbat bitxo edo dagoen inguru baten, baina, hemen ditugu ere harreman filogenetikoak, harreman genetikoak izan daitezkenak, evolutiboak, eta hemen ditugu ere beste elementu garrantzitsu batzuk direnak funtzionalak, harreman funtzionalak. Guzti horiek euren artean harremana badute eta hor tartean daukagu gizakia horretan ere eskua sartzen eta hori ere bere inpaktua izaten, eta hemen ditugu horiekin harreman zuzena duten zerbitzu ekosistemikoak edo eta gauza bera direnak, ikuspegi naturalista batetik, ekosistemak gertatzen dira, osatzen dituen funtzioak eta ekosistemetan gertatzen diren gauzak. Orduan hemen, garrantzia zertan datza, ikuspegi antropozentriko edo gizakion ikuspegitik zergatik da guretzako garrantzitsua biodibertsitatea, hor daudelako zerbitzu ekosistemikoak ditzen dugun pakete multzoa, dira, guk zuzenean ekosistemetatik eskuratu egiten duguna. Normalean, hau mugatu egiten dugu, honen kontzepzioa, hau zehazterako orduan, mugatu egiten dugu maila honetara, oda, provizio edo hornidura mailara, ez? Eta hau da, intuitiboki etzatzen dugu lehenengo gauza, guk zer eskuratzen dugu naturatik. Aldetzen dugu gaztei eta, elikagaiak, oxigenoa, ura, eta hori hola da, eta bada, dezakegu lehenengo kategoria, nahi badozue, baina horrekin batera ere, badaude bestelako zerbitzuak, funtsezkoak direna ere, direnak erregulazio zerbitzuak, bizidunek erregulatu egiten dituztelako, prozesu horien bitartez, mineralen edo elementu ziklo biogeokimikoak, uraren zikloa, eta era berean ere, horrekin batera, erregulazio horrekin batera, soporte, euskarri edo habitat funtzio bat burutzen dute, beste bizidun eta prozesu hainbat gerta. Eta gero baditugu beste maila baten ere, horren garrantzi edo prioritario, printzipioz, kontsideratzen ez ditugun zerbitzu kulturalak, baina, lehen aipatu dugu pandemia eta pandemiaz agerian utzi zuen, zelan beharrezkoa dugun, inguru naturalarekiko harreman, kontaktu zuzena, ze horrek, emoten digu asko, ezta? Izatez, lehen aipatzen dizuen bioma, paisaia eta hor ezarri genezake ere harreman zuzen bat, aniztasun hori eta kulturaren artean. Ze kultura azken finean da gure manifestazio bat inguru natural jakin batean da. Inguru naturalaren aurrean gizarte komunitateak emoten duen erantzun bat, argi esan da. Orduan, baditugu hor zerbitzu kulturalak, funtzean, gure kultura eta gure ingurua dauz lotuta, josita, bata bestean ondorio delako. Gure kultura sortu da inguru natural baten, eta gure kulturak ere eraldatu egin du, eta eraldatzen du inguru natural hori. Orduan, honen metafora bat klasikoa da izebergaren metafora. Guk ikusten dugu, bizidunak, esaten biodibertsitateak, eusten du ageriko parte bat du, baina ageriko parte hori ikus dezagun, edo agerikoa esan dezakegu intuitiboki dara hornidura, hornitu gaitezen, hemen, uran mailan azpitik, badago volumen izugarri bat albidetzen duena, ageriko parte hori agerikoa izan dadin. Eta, hemen kokatu ditzakegu, basa polinizatzaileak, edo beste 11 prozesu gertatzen direnak bizitza izatea
dan moduan, ez? Metafora egun ere, hainbat, izabergaren metafora, eta, bueno, jasangarritasunez hitz egiten badugu, pues igual, ez? Badaukagu gure ageriko mundua, hemen biduna, ez? Mundu produktiboa, ez? Ekonomiaren mundua, baina, bueno, guztia, edutzita dago, urrazpiko, pues, hemen ditugu zaintzak, hezkuntza, osasuna, eta noski, hemen dekogu oinarrian natura, bai? Bueno, honek harreman zuzena du, bestetik ere, gure osasunarekin, gure elika segurtasuna, gure elikadura bera, eta bere izaera, bere funtzionamendua, eta gure osasuna, begira, gogoratu pandemia, biodibertsitatetik eskegita dago. Ez gaur egun bogan dago ideia bat, kontzeptu bat, dana osasun bakarra edo One Health, izendatu indutena, eta bueno, kontzeptu horrek bildu egiten du giza osasunaren inguruan, ingurumen naturalaren osasuna, harreman zuzenak ezarriz bien arte. Funtzean, adieraziz, ari garela gauza beraz hitz egiten, bai? Osasun bakarraz. Bueno, gure biodibertsitatea, zelakoa da, pues, esan behar dugu, sortea badugula, inguru aberatz edo aipagarri baten bizitzen, ez? Gure kokapen biogeografikoagatik, pues, bizi gara leku aberatz baten, ez? Biodibertsitateari dago. Pentsamen dituzu hainbat datu, pues, bueno, konparatuz Frantziarekin edo Britainia Handiarekin, pues, badugu aberaztasun faunistiko eta floristiko aipagarria, ezta? Bueno, zergatik? Bueno, arrazoi desberdinengatik. Nagusiki, pues hori, kokapen geografikoagatik, ez? Pues hori, bagaude, hori, gradiente biogeografiko batetan, ez? Gaude eskualde Atlantiar eta Mediterranearren ekologian mugak dira leku aberatzenak, bi mundu elkartzen diren lekua, pues kostaldea bezala, ezta? Edo marearteko eremua bezala, kontra bizi garela, eta kostaldea ere aniztasun biogeografiko aipagarri edo nabarmen bat, kokatuta gaude bi mendilerroen artean, eta era berean, orografia ere, badugunez bastante malkartsua, oso horrek sortzen ditu ere gradiente desberdinak, ez? Bereziki altitudinalak, pues esartzen dituztena baldintza aniztasun handiak, ez? Eta era berean, pues eskualde hauetan, pues bagara igarobide natural bat, bi mundu Euro, Siberia eta Mediterranearren artean, ezta? Pasabide erraza edo naturala bertan dugu. Orduan horrek egiten du biodibertsitate aberatzeko leku baten bizitzea. Baina, bueno, biodibertsitatearen egoera orokorrean esan dezakegu, oso aurreratu bezala, kezkagarria baino larria da. Bizitzen ari garelako, segurako, egundoko, inoizko galera prozesu nabarmenena edo exageratua, ikusiko dugun moduan, hainbat ikerketetan islatuta. Bueno, egia esan, biodibertsitatearen galera hau gertatzen ari da, testu inguru baten, ditzen dara orain krisi sistemikoa, sisteman batzuk kolapsoa hitz egiten dute, baina gauza da, lurran bizitza ahalbidetzen duten sistema nagusi hainbatetan, sistema nagusi gehienetan, hemen ditugu 9 sistema nagusiak, lur planetan bizitza ahalbidetzen dutenak, hauen inguruko ikerketa azken hamarkadetan burutu da, Azueriako instituto batetik, eta egin dutena, egiten ari direna, edo direna, da 50. hamarkadatik, adierazlen berrikuspena, eta horien inguruko ikerketak egin, eta egiaztatu joan direna da, 9 sistema horietatik, bizitza eusteko onargarria diren mugak, gainitu dugula horietako 6. Printzipioz berdez ditugunak, hemen dituzue, oso geruza, atmosferan ditugun aerosolak eta ozeanoen azidifikazioa,
Baina gainerako 6etan, bizitza mantentzeko onargarriak diren limiteak kontsideratzen da gainditu egin ditugula, eta hemen ditugun ordenean. Seguruenik, galdetuko bagenu zein den ingurumen arazo nagusia, danon agotan daukaguna, gehien aipatuko genukena, seguruenik klima aldaketa izango litzateke, baina, atara kontuak klima aldaketa da 4. Bai? Uraren erabilpenaren aldaketak, izango litzateke 6. Hau, orain da, azken berrikuspenean, zehaztu egin zuten, ordura arte ez zekiten, nondik norakoa zen egoera, gaur egun, onartuta dago limita gainditu dugula, lurraren erabilpenean ere. Klima aldaketa izango litzateke 4. muga, gainditutakoa, edo gainditze neurriz, edo neurriari dagokionez, eta gero, bizitzako oinarrizko elementua diren nitrogeno eta fosforoaren zikloak ere, hankaz gora jarri ditu. Eta, bigarren maila baten, larritasun, edo gainditze mailan bigarren dana, da biodibertsitatearen galera. Bai, lehenengoa, da ere, ohikoa dan, eta ohikoa dan ingurumen ara identifikatzen duguna, dara kutsadura, bai, eta horretaz ere, zertxo bat ikusiko dugu, harreman zuzena duelako biodibertsitatearekin, baina, hori izango litzateke egoera, bale? Datu batzuk ikusi ditzagun, hemen dekozue, orain dala ditxi, Ipar Amerikan argitaratutako ikerketa baten, hegaztien, ia 130, azken 50 urtetan, biomasaz ari gara, bai, azken biomasaz, hegazti kantitateaz, radio egitako. Ez espezieko. Horiekin batera, espezie asko joan dira, bai, baina hemen dekozuen grafiko honek, emoten du, milions txorien kopuruak adierazten ditu, eta horrek islatzen du biomasa. Txori kantitatea, zenbat txori dauzen. Horren jarraipen jarraia egin dute, ikerketa honetan. Hegaztiei dagokienez, hau da, baina, seguruenik intsektuen inguruen ere, azken urteetan entzun dira berriak, eta hemen daukazue, bastante oi hartzun izan zuen ikerketa da, 2017koa, hau Alemanian burututako ikerketa baten emaitzak dira, 27 urtetan inguru naturaletan, babestutako inguru naturaletan, trampekin eta egindako jarraipen baten ondorioz, intsektuen biomasaren 175 eta hauek daude hauek dira izebergaren oinarrian daudenak, oinarrizko prozesuak bideratzen, larria. Eta arrainei dagokienez, hau ez da oso berria, berri hau, hau da, 60. hamarkadaz geroztik, arrantzaren industrializazioarekin emondako ondorio nagusia. Arrain handien biomasaren 180 galdu izan dugu. Hoi dira, zenbait ikerketa, eta badauz bestelakoak, bestelako datuak ere biomasari erreparatuta, adierazten digutena, bideslatzen digutena, egoeran zein dan, gizakiok ekoiztutako plastikoaren kantitateak bikoiztu egiten du bizidunen biomasa. Animalien biomasa. Bai? Animalien biomasaren bikoitza ekoiztu dugu plastikoan dagoeneko. Zuhaitz eta zuhaizken biomasari dagokionez, gure azpiegitura eta eraikinek gainditu egin dute horien biomasa, horien kantitate. Horien adierazle bat izan daiteke, hemen daukazuen itxasoko plastikoen inguruko ikerketa, hau 2014ko txosten bat da, nabigatzaile fundazio, tipa baten fundazioan emaitzak dira, eta honek bastante oi hartzun izan zuen, iragarri egin zuten, ikerketa honek iragartzen duena da, 2050erako, hori da, etzi damu, 17 bat urte barru, itxasuan dagoen plastikoak gaindituko duela arrainen biomasa. Plastiko gehiago izango dugula, itxasuan arrainak baino. Eta, izatez, lehorreko ugaztunei erreparatzen badiegu, eta basa bizitzak horretan duen pisua, aztertzen badugu, hau da irudia.
Lehorreko, ugaztuneko, esan da, ugaztun basatien biomasak errepresentatzen du animali biomasa guztiaren honeko laua. Eren bat, gizakiok ordezkatzen dugu, eta gainerako praktikamente bi herenak dira abereak, bai? Abere etxekotuak. Bai? Orduan, honek dakarrena da, pues hain zuzen, biodibertsitate galera egoera. Hemen daukagu zerrenda gorria eta IPBS-ak argitaratutako txostena, taxoi nagusi desberdinen konservazio egoera islatuz. Hemen dituzue, zenbakiak larriak dira. Guk ere badugu gure espezie mehatxatuen katalogoa, bertan dekozue esteka, guztia 200 espezie edo ditugu katalogatuta mehatxatu bezala, eta horietatik ikus dezakezuen moduan, gehienak landareak eta hegaztiak. Eta, argazki honen ondorioa edo argazki honen irakurketa, hemen da igaz berriki argitaratutako lan hau, nonbait argi eta datuetan oinarrituta eta islatzen duena, zelan bagauden estintzio masibo baten baitan. Lurraren historia geologikoan, bizitza historian zehar, izan dira olako gertakari asko, bizitzak izan ditu bere prozesuak, bere gora-berak. Hemen daude ditugu, 20 bat irakurpen masibo ditugu erregistro fosilean dokumentatuta, eta horietatik 5 izan dira, hor daukazuen neurrikoak, eguneko bizitzaren, biziformen, aniztasunen eureko 85 ezabatzera, ailegatu dira, gehienok buruan edo izan dezakeguna da dinosaurioen azkena, hemen daukaguna, ez da, Kretazeo Paleogeneo aro horren saltoa, dinosauroen estintzioa edo eragin zuen meteoritoaren kasua, baina horren moduko beste 4 izan dira historikoki eta daude dokumentatuta, arrazoiak ez daude argi, ez daude horren argi, baina, gertakari badana da, bagaudela, onartuta dagoela, bagaudela holozenoaren estintzio masiboan murgilduta. Bagaude bizitzaren aniztasunaren galera prozesu sakon eta larri baten murgilduta. Eta, horrek baditu bere implikazioak, eta implikazioak ez dira zamurra. Implikazioak dira larriak, eta, pentsa, klima aldaketa ikusten badugu, olatu potolo bat bezala, argi izan beharko genukena da biodibertsitatearen galera, badela hori baino larriagoa. Ikusi dugun moduan, gu gauz izeberg horren goikaldean hor flotatzen al bezala, eta horrek eusten dio guztiari, ez? Galera horretarako, badaude deskribatuta mekanismo desberdinak, eta hemen ditugu mekanismo nagusiak, dira klasikoak, mekanismo nagusia lehenengoa habitat edo espezie gehienentzat, da habitat suntzipena, moldapen edo zatiketaren bitartez, baina finean da espeziei habitatak kentzen diogula, eraldatu egiten dugulako, zatikatu edo ezabatu egiten dugulako, hori da arrazoi nagusia, eta bigarren arrazoia, eta hau da lehenengoa, itsas ekosistemetan da gehiegizko ustiapena. Espezien gehiegizko ustiapena. Hemen lehorrean eiza eta izan daitekena, ez duen apenas impacturik, ez? Itsas ekosistemetan da arrazoi nagusia. Eta hirugarren arrazoia da espezie exotikoak sartzea, bisoiaren adibidea, oso gertukoa. Baina, hori izango litzateke hirugarren arrazoia. Eta gero, badago laugarren arrazoi edo multzo bat,
izango litzatekena, pues, kajon desastre moduko bat, modu ez zuzen baten edo zuzenean ere, pues, eragin dezaketena espezieak galtzea, ez? Pues, hemen ditugu, bigarren mailako iraungipen kateak, edo, izan daitezkenak klima aldaketak eraginda, kutsadurak eraginda, edo bestelako prozesu eraginda. Mekanismo hauek dira eragile zuzenak, baina argi daukaguna da eragile zuzen hauek eraginda daudela zeharkako eragile batzuengatik. Eta zeharkako eragile horiek, hemen ditugu zehaztuta, zeharkako eragile horiek dira kulturalak. Dira, zelan antolatzen ditugun gure erakundeak, zein den gure antolakuntza ekonomikoa, gure eredu ekonomikoa, zein den gure garapen demografikoa, garapen teknologikoa, eta gure gobernantza. Zelan antolatzen garen. Oda, arrazoi zuzen hauen oinarrian argi dekoguna da, badaudela arrazoi politiko eta kulturalak. Gure antolakuntza politikoak eta sozialak eta kulturalak bideratu egiten dituelako eragile zuzen horiek. Beraz, honek argi eta garbi erakusten diguna da, eragile zuzen hauek iraultzeko, irauli behar ditugu edo eraldatu behar ditugu eragile zeharkako hauek, hezkuntza nahitaezko erramienta dauka. Honek ez du esan nahi, hezkuntza danik askotan pentsatu eta esan nahi dugun moduan soluzioa. Baina soluzioaren oinarria edo partea hortik pasatzen da nahita nahi ez. Hemen beste ikerketa interesgarri baten, hau bestelako planteamendu bat da, baina hemen harremanetan jartzen dute, eta modu esploratorio baten, biodibertsitatearen bilakaera eragile zuzen eta zeharkako eragile hauen arabera, eta hori modelizatzen saiatzen dira. Eta, argi dago, eragile zuzen hauek atenuatu, mitigatu behar baditugu, horrek nahita ez, eragin behar duela, berdintasun eta justizian oinarritutako eragile zeharkako horien garapen bat. Hau, nonbait agerian jartzeko edo nabarmendu nahi nuken hemen, da, biodibertsitatearen hezkuntzaz hitz egiten ari bagara, jasangarritasunaren hezkuntzaz hitz egiten dugun moduan, edo klima aldaketaz hitz egiten dugun moduan, ari gara horretaz baino askoz gehiago hitz egiten. Ez gaude hitz egiten espezieak ezagutzeaz, bakarrik, ikusiko dugun moduan, edo kontserbazioaz, zentzu estriktoan, baizik eta gure zeharkako edo erabateko, esan da, eraldaketa sozialdaketa. Hitz egin behar dugu ere, hezkuntzaz, hitz egin behar dugu antolaketa politikoaz, parte hartzeaz, energiaz, mugikortasunaz, eredu guztietaz. Finean daukagu eredu sozial bat, modelo sozial bat, kultura bat edo konfiguratuta hainbat alderdirekin, hemen ditugu marraztuta, zentzu diren gure gizartea, gure kulturan edo agintzen duten baloreak, kontsumoa, naturaren gaineko menderatze hori, kontsumo bizkorra, teknologiaren gaineko sinesgarritasuna, edo erlazionatzea aurrerapena, edo gizartearen aurrerapena garapen ekonomikoarekin edo hazkuntza ekonomikoarekin. Eta hori da funtzean eraldatu beharrekoa, ez? Honek, eragiten du ingurumen krisi honek, talka egitea, hainbat konturekin edo hainbat alderdirekin, ez? Funtzean, esan dakoa, berdin du, hau aplikagarria da, bai biodibertsitateen hezkuntzarako, zein mikroplastiko edo kutsadura plastikoena, edo klima aldaketa, edo edozein gai sozioambientalerentzat, hezkuntzaz ari bagar. Orduan,
ez naz luzatuko honetan, salto egingo dugu, ja gaira edo biodibertsitateen hezkuntzari dagokion hori, edo dagokionez. Eta zentzu honetan, hau da niretzako bastante referente dan figura bat, Jacques Cousteau, ezagutuko duzue, oso figura eztabaidatua izan arren, bestelako pedradak eta hor tartean badaudelako, badu liburu bat oso gomendagarria, oso aurreratua bere garairako, eta bertan azaltzen du bere natur zaletasuna edo zertan datzan, eta azaltzen du oso ondo, zergatik ekin zion divulgazio lan hori, hau aitzindaria da, Jacques Cousteau, bai, urpeko munduaren esplorazioan, teknologia horren garapenean eta baita horrekin batera, teknologia hori ez ezik, ere horrekin batera mundu hori erakutsi egin zigun, eta azalera agertu egin zuen. Eta azaltzen du oso ondo, zelan nondik sortu zitzaion kezka hori edo ardura hori. Eta bera pentsatzen zuen, hori, maite duguna, babestu egiten dugula, eta karo, baina ezagutzen duguna bakarrik maitu dugula. Eta uste dut, ideia honek ondo kateatzen edo identifikatzen dituela hemen funtsezkoak diren piezak, hezkuntza honetan. Eta oinarrian, esaten diguna honek da, hezkuntza, edo ezagutza, dagoela oinarrian, eta helburua da zaintza, kudeatzea, zaintzaren ikuspegitik, babestea, zaintza. Eta bien artean, badago elementu emozional bat, hemen maitasuna aipatzen du, baina funtzean dagoena da harreman emozional bat. Guk ezagutu dezakegu asko, ezagutzen dugun moduan problematika eta dramatika asko, eta funtzean egiten dugu, danok egiten dugu egin dezakeguna. Gure bizitza aurrera ateratzen saiatzen gara, baina gai batekiko ardura bat daukagunean, badaukagunean atxikimendu emozional bat, hor azten gara mugitzen, hor mobilizatu egiten gara, hor antolatu egiten gara, hor galderak egiten ditugu, edo kezka bat daukagunean, agertzen zaigu mugitzeko nahi edo behar edo grina hori, Orduan, honek uste dut oso ondo islatzen dituela elementu, eta harremanetan jartzen dituela ezagutza, eta argi izan behar dugu oinarrizko ezagutza bat beharrezkoa dugula, eta hortik abiatuko gara, ailegatu nahi dugula zaintza batera, eta bien artean harreman emozional bat nahitaezkoa. Orduan, hildo horretatik, ikerketa desberdinetan dokumentatu egiten dana, eta ingurumen hezkuntzaz, zein biodibertsitateen hezkuntzaz ari bagara, zer da ikusita dagoena, gazteekin, haurtzaroan, jarrerak eta identifikazio trebesiak o gaitasunak umeekin, txikitatik, umeek interesa dute ingurua ezagutzeko, eta berezkoa dute, eta eurekin garapenarekin batera, aukerakoa dituzte, garapen hori emoten da. Baina, gaztarotik, 10 urtetik aurrera edo, erabezarean sartzen, emoten da olako beherapen bat edo eruste bat interes horri. Interes eta gaitasun horiek edo txikitu egiten dira, edo bere horretan mantendu egiten dira. Orduan, honek argi erakusten diguna da, haurtzaroan eta gaztaroan interbenitzeko beharra badugula. Hor, gerora, interesa behin galduta, zailagoa sortatuko zaigu interes hori emendatzea, baina hasieratik eskaintzen badugu, aukerak eskaintzen baditugu, interes hori modu adierazgarri baten eraikitzeko, hor badugu zer egin. Orduan, ildo horretatik, onartu egiten dana, da, biodibertsitatearen alfabetatzea, edo ezagutza, biodibertsitatearen inguruko oinarrizko ezagutza bat, gaitasun edo alfabetatze zientifikoaren parte bat bezala, eta horren baitan, oinarrizko maila baten esan dezakegu espezien ezagutza, espezien alfabetatzea dela,
maila basikoena, ezta? Orduan horren baitan, espezie alfabetatzearen baitan, bereiz dezakegu batetik, espezieen inguruko ezagutza zabala, esaten duguna, ezagutzea espezieak esatea, espezie honek izen hau du, edo holango ezaugarriak ditu, lumak alakoak, edo lako hegaldia du, edo ez dakit, espezie kontzeptuaren inguruko oinarrizko ulermen bat, implikatzen du, eta espeziekiko ezagutza bat maila horretan, hori izango litzateke ezagutza zabala, eta maila aurreratuago baten izango genuke ezagutza sakona. Nonbait, espezie horren autoekologia da, non bizi dan, nola elikatzen da, ze harremanak dituen, norekin enroiatzen da, badatorren, badoan sasoi honetan, edo dena delakoa, ezta? Eta dakiguna da, hainbat ikerketek erakutsita, da ezagutza zabala badala ezagutza sakonaren iragarle zuzen bat. Oda, ezagutza zabala baldin badakagu, oinarrizko ezagutza hori izan da, badugu ezagutza sakona iragartzeko aukera bat. Horretara salto egiteko aukera. Horren ezean, oinarrizkoa hori kontsideratu dezakegu, ezagutza zabala. Eta, hainbatetan ere, hemen espezien alfabetatzean, espezien ezagutzan, ere kontsideratu beharko genituzke oinarrizko trebetasun batzuk, behaketarekin eta deskribapenarekin lotuta, ezta? Orduan, espeziekiko ezagutza determinatzeko, estrategia desberdinak erabili ditzakegu, metodologia desberdinak, izan daitezkenak, irudien identifikazioa, edo kantuen edo soinuen identifikazioa, edo zerrendapen espontaneoak, zerrendatzea, burura etortzen zaizkizun ezagutzen dituzun espezie. Eta, holako ikerketa desberdinen emaitzak aurkeztuko izkizuet, bide batez gero ondorio batzuetara ailegatzeko. Ikerketa hauek burutu izan ditugu azken urteetan, lehen hezkuntzan, oso moduan, eta derrigorrezko bigarren hezkuntza mailetan, haur eta gazteekin. Eta, ariketa honetan, planteatzen geniena ikasle izan, bioma gertuko, baso epel baten argazki bat eta sabanako argazki bat, eta eskatzen genien, zerrendatzea bertan bizi diren animaliak, ze animalia identifikatzen dituzu. Zer ikusi genuen? Animali gehiago izendatzen dituztela bioma ez arrotz eta ez ezagun honetan, geurean baino, bai, kopuru totalean, zein erantzun zuzenetan, gehienetan izendatzen ditugun animaliak badirela ugaztunak, bereziki sabanako bioman, eta bertoko bioman gehien izendatzen genituen txoriak eta ornogabeak. Emondako izenetan oinarrituta eta karakterizazio taxonomiko bat oinarrituta, zehaztasun indize batzuk kalkulatu ditzakegu eta ikusi zenolako zehaztasuna erabiltzen den izendatzerakoan, batan eta bestean, eta berriz ere, sabanan nabarmen zehaztasun gehiagorekin izendatzen zituzten bizidunak, eta galdetzen genienean nondik eskuratzen zuten batan eta bestean informazioa, ikusi genuena zen, bertako ekosistema edo bertako biomaren informazioa batez ere eskolan eta familian eskuratzen zutela, eta kanpoko bioma honen informazioa bereziki ohiko komunikabideetan, telebista, liburu eta web horrietatik. Zein izango zenukete izan dela komunikazio hezkuntza eraginkorragoa edo eraginkorrena? Familiako hezkuntza, familiako txangoak edo eskolako hezkuntza edo bide informal hauetatik eskuratuta, ez? Argi ikusten da, ezta? Non dagoen txitsa. Beste ariketa bat, lehen hezkuntzan ere, hurrengo baten egin genuen eta aukeratu genituen, soi desberdinetako espezie ohikoak, espezie arruntak, eta mehatxatutako espezie katalogotik ateratuko
espezia adierazgarriak, bai? Eta, bueno, eskatzen genien izendatzeko, hartzeko izen bat, bai? Eta gero, pues, aukeratzeko gehienez 5 babesteko. Zein uste duzu mereziko lukela, merezi dezakela babestea. Bueno, gero emondako izenekin egin genuen olako kategorizazio taxonomiko bat, segun eta zehaztasun maila, ez? Pues, puntu batzuk egotziz, espezie mailaraino, basurdea, esaten badidazu, zehaztasuna hor kokatu dezakegu, edo klase edo familia ordea, pues, intsektua esaten didasunean, edo beste bitxo bat izendatzen, bai? Orduan, bueno, hemen zer ikusi genuen? Bueno, batetik, bataz beste, izen bat jarri zietela 7-8 animali bitarte. 10-tik 7-ri jarri zioten izen bat. Zuzena, ala ez, bai? Eta adinarekin batera, hor ikusi genuen garapen logiko bat, garapen kognitiboarekin batera, gehiago izendatzen zituztela, zenbat eta LH batetik, LH lehen hezkuntza 6. maila. Eta, bueno, zuri ezutzitako erantzun gehienak, bizoi europearrak izan zituen, gitxien ezagututakoa, eta era berean, bueno, pues, izen gehien jasotako espezie izan zen. Vale? Zehaztasun gehienarekin izendatutakoa, logikoa denez, basurdea izan zen, eta zehaztasun gitxiena ursosoa izan zen. Bai? Oroar, bueno, pues, ogastunekin gertatu zen identifikazio puntuazio edo zehaztasun altuena, bai? Eta horno gabe, orokorrean, hemen kukurutxa eta burruntzia ditugu, pues, izan zuten zehaztasun, logikoa denez, zehaztasun txikien. Gero, aztertzean, emaitza hauetan, jokoan zeuden faktoreak, logikoa denez, hori, esan dezakegu, eragin potentea izan zuela, lehen hezkuntzako maila, garapen kognitiboarekin batera, pues, gaztetxo hauek gitxiago dakite, eta, bueno, pues, adina praktikamente bikoiztu egiten da, tarte honetan, eta, bueno, logikoa denez, horrekin batera badago garapen bat, baina beste emaitza interesgarri bat da, herriaren tamainarekin ere, ez? Bazegoela harreman bat. Zein zan harremana? Zenbat eta herri txikiagoa, zenbat eta kontaktu estuagoa naturguneekin, naturarekin, izendapen gehiago eta zehaztasun gehiago. Vale? Hori, gero beste ikerketa baten ikusiko dugu ere, argiago. Babesteko aukerak sartzerakoan edo, pues, gehien, babes gehien jasotakoak izan ziren bizoia eta arrabioa. Bai? Hau, bueno, interpretatu egiten da, bueno, batetik, bizoiaren kasuan, neotenia ezaugarri, aurre ezaugarri fisiko horiek izatea, ez? Hitz egiten da, literaturan ugaztun maitagarrietaz, ez? Eta gero arrabia, ezaugarri aposematikoekin kolore eta ezaugarri deigarri horiekin, ezta? Gitxien aukeratutakoak ordea, izan ziren, logikoa denez ere, kukurutxa eta apo. Bai, nonbait, hauek lotu egiten dira, atzekabea, ezinegona edo beldurra eragiten duten emozioekin edo erantzunekin. Bueno, derrigorrezko bigarren hezkuntzan egindako ikerketa desberdinetan, hemen badaukagu ariketa bat izan zena, zerrendapen espontaneoa, zerrendatu landareak, zerrendatu animaliak, eta, hemen ikusi egin zena, zan batetik, lehen aurreratutakoa, izendatzen ditugu espezie aloktono kanpoko espezie dira, bertokoak baino, izendatzen ditugu gehienak ugaztunak dira, begira dezakegu hemen reparatu zerrendari, eta gehienak, kokatzen baditugu biomatan, jatorri baten kokatzen baditugu, gehienak dira sabanako eta oihan tropikaleko animaliak. Interesari dagokionez, landare eta animali espezifikiko interesari dagokionez,
esan dezakegu, aitortzen zala, interes handi ertain bitarteko bat, interesa aitortzen zan, baina interesa nabarmen handiagoa da animaliekiko, landarekiko baina. Eta hori ere oso dokumentatutako fenomenoa da, ikusiko dugun modu. Zerrendatutako espeziei dagokienez, hemen aztertuz taxoi desberdinak eta bai animalietan eta bai landaretan, hemen ikusten da batetik, bataz beste 9,5 animalia izendatzen ditugunean, landarei dagokienez bataz beste 5,7 izendatzen ditu. Askoz gitxiago. Gainera, animalien kasuan, animali basatiak dira nagusi, autoktonoak zein aloktonoak, enpokoak, zein bertokoak, baina landaren kasuan gehienak, erdia baino gehiago dira etxekotutako landareak, etxekotutako espezie, etxeko espezie, esan dezakegu, ez? Gure soroetako edo landaketetako espezie. Biomei dagokienez, baso epela, gure bioma nagusia, dana, animaliei dauen kasuan, erdian azpitik kokatzen zen, eta aldiz, landaren kasuan, gehiengoak, 80% gora, ziren bertoko biomako, bertoko espezie. Honek, agerian uzten du, fenomeno bat, landare, animalia, disparidade hori, termino desberdinak daude, hori izendatzeko, horri erreferitzeko, landare itxutasuna, hitz egiten da, badago hemen beste termino bat, euskaratu izan dudana, dana plant awareness disparity edo landarekiko kontzientzia desberdintasuna, eta horrekin batera ere, bertako, jatorrizko edo bertoko espeziekiko ezagutza eta kontzientzia desberdintasuna, espezie arrotzekiko preferentzia hori horretan islatzen dena. Interesaren inguruan ere galdetu zitzaien, taldekiko interesa, eta hemendik adierazgarriena dana da lehen aurreratutakoa. Faktoreak analizatzen ditugunean, erantzun hauetan, tartean jokon dauden faktoreak edo aldagaiak aztertzerako orduan, eragin adierazgarria duen bakarra, kasu honetan, ikerketa honetan izan zen, herriaren tamaina. Herri txiki kasuan, espezie basati gehiago izendatzen ziren, ezagutza altuagoa zegoen bertoko espezieena, hori, 20.000, 5.000 bitarteko eta 5.000 azpitiko herrietan, eta aldiz, herri edo hiri handietan, 50.000 biztanletik gorakoetan, nagusi ziren espeziak ziren espezie exotikoak, espezie arrontzak edo aloktoak. Orduan, hori da lehen aurreratutako ondorioa, naturarekiko kontaktu zuzenak, badu eragin zuzen bat, ezagutzen. Logikoa emon dezake, baina, hemen ditugu erantzun, oinarri edo datu empirikoak. Landaren inguruko ikerketak egiterakoan, hau beste lan bati dagokio, hemen konparatu egiten genituen lehen eta logarren DBH mailako ikasleen emaitzak, eta hemen agerian geratu zena, hori, landarekiko itxutasun fenomeno hori, landareak identifikatzeko gaitasun eskasa, erakusten zutelako ikasleek, hemen jartzen genizkien espezie bertoko eta ohiko espezie nagusien argazkiak identifikatzeko, izendatzeko, eta, hemen ditugu emaitzak pinuak eta gaztainondoak ziren gehien identifikatutakoak, eta hemen daukagu gorostia, eta gainerako ohikoak edo arruntak diren espeziak oso bitxitan, identifikatzen ziren, eta gero, galdetzen genien ere, ea ze zerbitzu ekosistemiko lotzen zituzten ikasleek landarekin, eta gehienek, hornidura zerbitzu horiekin, harremanetan jartzen dituzte, oxigenoa moten digutela, botikak edo elikagaiak, baina, gainerako prozesuak eta oso bitxitan identifikatzen dituzten, eta fisiologiaz galdetzean, hemen ditugu galdera desberdinak, planteatzen genizkiena, landaren elikadura, garapena hazkuntzan inguruan, oinarrizko ezagutzak direnak, hemen oso dokumentatu eta adierazgarria den galdera klasiko bat, nondik eskuratzen dute landaren biomasa, ikasle gehienek, lurzorutik, esaten digute, aireko atmosferatik eta
elikagai mineralei adierazi beharren, ez? Dikogun CO2 dela, iturri nagusia. Honekin batera, eta ikerketa berean planteatu genien, eskatzen genien definitzea. Biodibertsitate zure hitzetan, zelan definituko zenuke biodibertsitate kontzeptua eta zure ustez zergatik da garrantzitsua. Eta gero egin genuena izan zen horren erantzun horien analizi bat, kategorizatzeko, eta ezarri genituen hemen dituzuen kategoria hauek. Eta hemen ikusi zana bastante argi, zan, DBH lehenengo mailako ikasleek, gehienek, ez zutela jakin, ez definizio bat emoten, zikeran modu oinarrizko baten, ez justifikatzen edo argumentatzen, zikera bere garrantzia. Bai, lehenengo mailakoek. Honek esaten diguna da, lehen hezkuntzan biodibertsitatea kontzeptu bezala, nahiz eta ez formalki ez landu, ez dagoela presente. Egia da, laugarren mailan, badagoela, nahiz eta kontzepzio simple bat, bizidunen espezieen aniztasuna bezala, laburtu dezakeguna, lehen ikusitako kuadro horri erreparatuta, gehienak horko galtzen ziren, eta gehienak ere ikuspegi utilitarista batetik, erlazionatzen zuten biodibertsitatea gure ongizatearekin, gure biziraupen eta erabilgarritasunarekin. Hegaztien inguruan, birsenterrarekin lankidetzan, egin izan dugu beste ikerketa bat, eta hemen galdetegi bat prestatu genuen birsenterrarekin batera, Urdaibai birsenterrarekin batera, eta hemen bazegoen galdera desberdinak zeuden, eta bazegoen ere identifikazio ariketa bat hemen deko zuen. Honek irudiak paratzen zitzaizkien ikaslei, eta izendatzea, eta interesaren inguruko galdera, kontserbazioan inguruko galderak, eta planteatzen genituen ere. Orokorrean, identifikazio ariketa honetan, hemen ditugu emaitza orokorrak, gehien identifikatutako espezieak modu zuzenean, ziren antzarra, enara, eta Martin Arrantzalea, bai? Eta, gainerako espezie, amendeko ere, arrano arrantzalea, ordezko edo izen, gerturatzen ziren izen dezente jaso zituena, eta, basatea, izan zena, errekonozituena, nahiz eta izen zuzena edo egokia oso gitxik eman. Ikusi genuena izan zen ere, galdetegi hau pasatu izan zen, bizita egin eta denbora tarte desberdinetan, talde desberdinetan, derrigorrezko bigarren hezkuntzako talde desberdinetan, eta harremanetan jarri izan genuen, bizitatik ariketaren emaitzan bitarteko harreman bat ikusiz, zelan denborarekin ezagutza horrek modu nabarmen baten bera egiten duen, zenbat eta gehiago alden du bizitatik, orduan eta identifikazio emaitza eskazagoak, eta hemen aztertu genituen identifikazio ariketa honen emaitzak, harremanetan jarriz faktore desberdinekin. Zer da nabarmendu dezakegun hemen? Hemen tartean bazeudela jokoan lehen hezkuntzan, hemen dituzue faktore desberdinak, herriaren tamaina, biosferaren erreserban baitako udalerrietan bizi diren gazteak eta kanpokoak, edo aurretik bizita egin zuten edo ez, danek eman zuten eragin adierazgarri bat, danek izan zuten eragin adierazgarri bat emaitzan, gehiago edo identifikazio emaitza hobeak emoten ziren biosferaren erreserban baitako herri txikietako eta aurretik bizita egindako ikasleen artean, baina nabarmen handiagoa izan zen emaitza hau faktore honen kasua. Eta zein da faktore hau? Faktore hau da zein eskolatan ikasi egin duten lehen hezkuntza. Eta hemen tartean identifikatu izan genituen eskualdeko eskola txikietan proiektuen bidez ikasi izandako ikasle. Urretxindorra eta
Ez da torkit izena. Baina, bueno, pasiren ikasle gitxi, kopuruan aldetik, pues, ez dio mesede egiten, adierazgarritasunari, baina emaitza nabarmen desberdina zen. Nabarmen ikasle hauek identifikazio gaitasun askoz handiagoa erakutsi zuten. Zergatik, ikasi izan zutelako lehen hezkuntza proiektuen bidez eta proiektu horietako asko bideratuta inguruko hegaztiak deitzen Gizarterraren programa baten baita. Bai, proiektuen bidez, hegaztien inguruan antolatzen dituzten proiektuak dira. Eta ikasi egiten dute kurrikulumeko edukiak proiektuaren inguruan, hegaztien inguruan ikasi egiten dute matematika, inguruneko edukiak, euskara eta literatura, bai, eta eduki lanak, eduki gehienak. Horrek ahalbidetzen du hegaztiekiko osagai emozional hori, eta bilakatzea esperientzia adierazgarri baten. Hegaztiekiko ingurumen hezkuntza programa bera. Bai, beste muturrean daukaguna da, ohiko eguneko bizita, badala, ohiko ingurumen hezkuntza programa bat, bagoaz bizitan, oso ondo egiten dugu jarduera, eta gero bagoaz eskolara, eta horrek ez du jarraitasun bat, eta askotan ez du osagai, aipatzen dugun gertutasun osagai hori, osagai emozional hori atzikimendu hori. Hemen ikusi genuena hori izan zen. Atzikimendu emozional horrek, edo adierazgarritasun horrek, esperientziak ezar dezaken osagai horrek baduela eragin bat ezagutza horretan, identifikazioan islatu egiten duena. Orduan ondorio bezala, hemen ditugu laburtuta hainbat, ikerketa hauetatik, ezagutza eskasa, bai bertoko biodibertsitateari dagokionez, bai landareekiko dagokionez, zein mehatzatutako espeziei dagokionez, kontserbaziorako preferentziak ere bideratuta daude bestelako faktorekin, faktore emozionalak direnak, ez irizpide kontserbazionistak. Dokumentatuta dagoen ugaztunekiko preferentzia hori ere hor dago, eta baztertu egiten dugu erakargarritasun edo horren deigarria ez dana. Identifikazio zehaztasuna, badago partzialki lotuta espezie horiek babesteko lehentasunarekin, ez ezagunak eta ez gustukoak barne. Lehentasun horiek bideratuta daude bestelako faktorekin, nagusiki faktore emozionalekin, eta lehen esan dakoa, naturarekiko kontaktuak eragin zuzena duela ezagutzan, eta testuinguruan edo lurraldean txertatutako ingurumen hezkuntza programak eraginkorrak izan daitezkela, zentzu horretan, eta harreman hori, esperientzia adierazgarri hori bideratzen. Guztiago azaltzeko, literaturan badaude modelo desberdinak, baina nik nabarmenduko ditut bi faktore, hemen jokoan daudenak, historio emozional honetan, edo lokarri emozional horri dagokionez. Bata da, esperientzian galera, bezala, definitu izan dena, edo esperientzian hori, extinction of experience, Funtzean, eragileen artean, badaukagu aukeren galera, edo orientazio edo aukeren bideratze horren galera, aukerak galdu egiten dira, eta horrek eragiten du, esperientzia horiek ez suertatzea. Esperientzia horiek ez suertatzearen ondorioz, horrek badu eragin zuzen bat, gure osasunean eta gure ongizatean, fisiologikoan zein psikologikoan, eta hori ere bastante dokumentatuta dago, horrek ere badu eragina gure egoera emozionalean edo aldagai emozionaletan, eta horrek, mediatzen du horrek bideratzen ditu gure jarrerak. Gure jarrerak lotuta daude, errotuta daude alderdi emozional edo irrazional horrekin, Eta, guzti horiek bideratzen dituzte edo eragiten dituzte jokabideetan. Beraz, jokabideetan eragin behar badugu, hemen
hemen eragin behar dugu, ez? Aukera horiek bideratu behar ditugu, aukera horiek albidetu beharko genituzke. Izan ere, pues bueno, dokumentatu izan da ere, zelan, haurtzaroan izandako esperientziak, eta esperientziak dio, ez elkarrekintzak edo baizik, eta esperientziak ulertuta zentzu adierazgarri baten. Zerbait, dana konektatzen duena, zure barnearekin, zelan, zuzenean, aurre ikusten edo preziditu ditzakegun, heldutasunean izan ditzakegun edo ditugun jarrerak, ingurumen jarrerekin edo ingurumen babesaren aldeko jarrerekin. Zuzenean erlazionatuta daude. Eta kontaktu zuzenak inguru natural horrekin, konexio afektibo hori, konexio emozional horren gain, eragin zuzena, zuzena eta adierazgarria. Bueno, esperientziaren galera horrekin batera, beste faktor bat, beste prozesu bat, definitu izan dena da, iraungipen soziala edo gizartean baitako societal extinction hori, eta honek harremana du, zuzenean ere, lehen aipatutako osagai kultural horrekin, lehen, bizi ginen, naturguneekin harreman zuzenean, gure dependentzia, gure ekodependentzia hori agerikoa zen, eta era berean, bazegoen, belaunaldien arteko transmisio ezagutza horren eta konexio horren transmisio zuzen bat. Etxe berean, 3 belaunaldi gutxienez elkar bizitzen ziren 4 espazio. Gaur egun, aparte, irikotu edo iristatu egin garela, horrekin batera, etxeetan belaunaldien arteko konexio hori ere galdu egin da. Eta Aiton Amonen konexio emozional hori, ezagutzaren transmisio hori ere galdu egin da. Konexio emozional hori ere horren bitartez informazio, esperientzia, komunikazioaren galera hori suertatzen ari da, dana memoria kolektibo horren galera, orain horren beste balio esten hasi garen edo memoria kolektibo horren berreskuratze hainbat ekimen eta lan bidean dauzela, nonbait ikusten ari garelako, oinarrizko ezagutza asko bidean galdu egiten ari garela, ezta? Bueno, zentzu horretan ere eta horrekin lotuta, aldaketa kultural honekin, lan honetan, hitz egiten da, zelan pasatu garen gizarte biofiliko batetik, bideofiliko batetara, naturarekiko harreman zuzen batetik, naturarekiko kontaktu zuzen batetik, zeharkako kontaktu batetara, zikeran, baldin badaukagu naturarekin. Baina, bideofilia esan genezake, teknofilia edo dena delakoa, Eta parte hartzen, hemen dituzuen faktore desberdinak, deskribatuta daude. Gurasoen arriskuarekiko, ezin egona edo atsekabea edo hori kudeatzeko ditugun komeriak, urbanizazioaren emendioa. Gure gizartearen dependentzia eta konfidantza itzua baliabide digitaletan, haurtzaroaren, gaztaroaren hiperantolaketa, hiperestimulazioa eta hiperaukeren munduan, Eta, beste faktore garrantzitsu bat, gurasoen kontaktua naturarekiko, Gurasoak eramaten ez baditugu gurumeak inguru naturalera, ze aukera izango dute, ezta? Orduan, zentzu horretan, model honek hori deskribatzen du, zelan, egoera batzuetan bestetan, zelan esku hartzeek, egoera baten bestean, bideratu daitezken naturaren zaintzan, eta
naturaren zaintzen zuzenean, egoera honetan, bitarteko egoera honetan, ezagutza batetara, ez naturaren ezagutza, oinarrizko ezagutza batetara, edo muturreko beste egoera honetan, naturarekiko kuriosidade batetara, edo naturan atseginez egoteko, edo konfortable egoteko, edo egotea albidetuz, ez? Orduan, zentzu horretan, hizkuntza implikazio desberdinak marraztearren, ez? Esan dezakegu ahalegin handiagoak egin beharko genituzkela espezieak identifikatzeko, gaitasuna hobetzeko, eta espezien ezagutza sustatzeko, bai hizkuntza formalean, zein ez formalean, hau dalako abia puntua, hau da oinarria. Espeziak ezagutzea ez du esan nahi taxonomia ezagutzea, ez du esan nahi izen zientifikoak ezagutzea, baizik eta jakitea txori hori zer dan, zelakoa da, ez? Eta non bizi da, ez gurean bizi dala, ez? Biodibertsitatean hezkuntza egin behar dugula kontaktu zuzenean, harreman zuzenean, esperientzia ezaguratuen bitartez, adierazgarrien bitartez. Kontserbaziorako hezkuntzak beharrezkoa duela, informazio egokia ezagutu behar dugu, zein den egoera, kontserbazioaren egoera, lehentasun eraginkorrak identifikatzerako orduan, eta horrekin batera ere, metodologia egokiak ezagutu behar ditugu. Didaktikan trebatu beharko ginateke, horregatik betikoa ez, irakasleen eta hezitzaileen formakuntza bada beharrezko edo nahitaezko baldintza bat, ez? Eta funtzean ere, esan dezakegu, lurraldearekiko, eta bereziki espezie mehatxatuekiko ere, behar dugula lotura arrazional bat, behar dugu, jakin behar dugu arrazionalidadeak zer esaten digun, baina horrekin batera ere lotura afektibo bat sustatu behar dugu. Bata zein bestea nahitaezkoa da. Orduan zentzu horretan, proposamenea pasatuz, hemen pieza desberdinak identifikatu ditzakegu, baina, funtzean, eta, uste dut lehentasunetik abiatuta, edo funtzezkoena denetik abiatuta, esango nuke, zientziaren didaktika, ez? Zientzia baldin bada, edo ezagutza zientifikoaren alor bat baldin bada, naturaren ezagutza, zientziaz baliatzen gara, horretara gerturatzeko, hori ulertzeko, hori iragartzeko. Funtzean esan dezakegu zientzia irakatzi behar dugula, zientziaren bitartez, ez? Praktika zientifikoaren bidez. Zagen dezake hori dala ingrediente basiko bat. Basikoa, eta biodibertsitateaz ari gara behatzeaz, deskribatzeaz, eta hori, deskribatzen dugun hori, sailkatzeaz edo antolatzeaz. Hori da, funtzean taxonomia edo deritzon hori horrek egiten duen. Baina, hori izan beharko litzateke, ez? Abia puntua. Horrekin batera, eta hori partekatu dezakegu, bogan dagoen mugimendu honekin dena, zientzia egitarrarekin. Baditu plataforma anitz eta proiektu asko, euskarri asko, orain ikusiko ditugu batzuk, seguro ezagutzen dituzuela. Albidetzen dugutenak, praktika zientifiko hau adierazgarri egiten eta ekarpenak egiten ezagutza zientifiko hori eraikitzen, ezagutza zientifiko hori partekatzen, aman komunean jartzen, eztabaidatzen, funtzean, ezagutza partekatzen eta komunitateak ezartzen. Trukatzen ezagutza hori ingurukoekin edo atzerriko edo beste latitudetako pertsonekin edo komunitateekin. Hurrengo pieza, esan dezakegu, osatzen duela lurraldea, territorio. Lurraldea bera, gure inguru geografikoa edo biogeografikoa, bizitzaz ari bagara. Eta hori lotuta, lurraldea lotuta, horren zaintzarekin, kontserbazioarekin, zaintzarekin, eta, zaintza eta hemen, igual, esan beharko genuke ere, puntu honetara ailegatuta, errestaurazioarekin, lehenekotze horrekin, posible den inguru eta neurrietan, eta hori bideratzen ere, ekintzailetza edo aktivismoarekin. Gure ikasleak ere,
pues, bihurtzen edo eskaintzen gure ikasleei eragiteko modu adierazgarri baten zaintza horren bitartez gure lurraldean. Protagonista aktibo izaten. Ez etorkizuneko belaunaldi bezala, beti pilota aurrera botaz eta txute eginez aurrera, baizik eta egungo errealitatearen parte adierazgarri eta parte eragile aktibo bezala lan egiten, ez? Eta, bueno, azken pieza bezala edo, baditugu, teknologia berrietan eta oinarrituta, baditugu tresna, lotzen direnak zientzia herritarraren kontu honekin, tresna asko ditugu, ez? Naturara gerturatzeko eta biodibertsitatea ezagutzeko, oinarrituta irudi analizian edo adimen artifizialean, ez? Orduan horren, hoien inguruko 4-5 baliabide aurkezten dizkizuet hemen, seguro ezagutzen dituzuela, baina, badia webgune eta aplikazio sorta desberdinak honen inguruan. Batetik, badaukagu iNaturalist eta Map of Life, deritzen webgune bi, dienak zientzia hiritarra bidetzen duten euskarriak edo webguneak. Albidetzen digute gure inguruan egindako behaketa erregistroetara gerturatzen, edo eta, hainbat proiektutan egiten den moduan, geure behaketak bertan igotzera, bertan islatzera eta komunitatean partekatzea. Bi hauek, behaketa horien esan dezakegu ontzea edo balidatzea, komunitatearen eskur dago. Komunitateak modu zabal baten ezagutza partekatu hori eraikitzen du eta zuzendu, bideratu edo okertu egiten du, ez? Hemen komunitateak ondu egiten du edo balidatu egiten ditu behaketa horiek. Badaude bestelako euskarriak, dienak observation.org edo eBird, segura ezagutzen duzuela, eta hemen komunitateak parte hartzen du behaketa horiek eta erregistratzen, baina validazioa adituen, printzipioz, adituen esku dago. Gauza bera da, baina beste maila, beste zera bat. Hauek ere badituzte aplikazioak mugikorrean modu eraginkor baten behaketak eta erregistratzeko, georreferentziatzeko, eta bar. Eta, gero landaren inguruan, badaukagu ere, adituek ere gobernatutako Planet, euskarria edo webgunea oso eraginkorra landaren identifikaziorako. Funtzionatzen du oso ondo. Eta hemen ere, batetik irudi analiziaz baliatzen da ere, identifikazio proposamenak eta pasatzeko, eta adituen komunitateak hori kudeatu egiten ditu behaketa horiek eta balidatu egiten ditu. Eta, gero ere, badaude bestelako aplikazioak, adibidez Arbolab, zuhaitz eta zuhaizken identifikazioan laguntzen, gako dikotomikoak eta manejatzeko aproposa izan daitekena. Eta, gero aurreko horiekin ere, badaude aplikazioak, hauek irudi analizian eta adimen artifizialan oinarrituta, albidetzen digutena, kameran zehar ikusten ari garena, ja modu zuzen eta, zuzen esan edo, direkto baten edo, identifikazio proposamenak jasotzeko. Gu badaukago enfokatzea bizidun bati gure telefonoarekin, aplikazioaren bitartez, Google Lensek ere eskaini egiten du zerbitzu hori, beste maila baten. Aplikazio hauek ere lotu egin ditzakegu beste euskarri portal horiekin bertan igotzeko gure behaketako du. Baditugu baliabide desente, ez? Bideofilia horretaz baliatuta, lurraldeko biodibertsitateera gerturatzeko edo hori modu adierazgarri baten lantzeko. Hau Birnet da, beste aplikazio bat. Kasu honetan, txorien kantuak erregistratuta, horien inguruko identifikazio proposamenak jasotzeko. Eta, badaude ere programa desberdinak martxan egondakoak eta martxan daudenak, holako zientzia hiritar programak bideratzen dituztenak eskoletan eta bigarren hezkuntzako ikastetxetan, zein Arga ibaikoa
Iruña bertan, Iruña herrian, Zeharroan, Argan zehar, hor bertan dauden Isidurako ikasleen parte hartze zuzenarekin, behaketak erregistratzen eta horren zaintzan eta jardute. Eta hori da guztia. Eskerrik asko, zuen arrenagatik eta zabaltzen da, ez da bai dago galdera, turraren hastean. Ez. Bueno, benik ere hemen igual ikusi gozue, mezu asko heldu direla eta pipi, eta sekula ez torralakorik egiten, baina eske justo gau, alaba datorre Romatik. Eta etorri behar zan, eguerdirako loiura eta loiutik ona autobusez, baina izea dala eta loiutik Madrilera eman. Eta Madriletik datorren autobus hartu, eta orduan hor nabilia, txorrutan etorriko da, joan garnazen bila, nora, eta orduan horregatik pasada. Eta zuzen ere, baina, azkenean Bilbora iban da, eta badator, laster joan behar dut bere bila Arriaga parten. Hori da kontua. Ibilina zapur bat horrekin baina hori da. Justu gau. Asko gustatu zait, eta zuk egin dozun argazki hori, batetik zelan hobeto ezagutzen duten Afrikakoa, Armentiako basokoa baino, aspalditik ikusita nago hori, eta askotan momentatu dut etxean. Hain zuzen ere gainera hori, Sabanakoa, asko hobeto ezagutzen dutela. Bestetik, baina eske azken bagara ez dago edatzen, ez dugu, eske enbeste gustatzen zait gaia, ez da bai edatzen hasi eskero, izugarrirako ematen du bai. Ze bestetik erakutsi duzun biodibertsitate galera ikaragarri larri hori kontuan hartuta, aldaketa, eta bai. Hor, hausnarketa egin beharko genuke, baina, guk hemen dugulok ezin dugu ia ezer egin, ezta? Edo oso neurri txikian. Zelan demontro izan daiteken hori alan dala, ikusten dugu egunero, benetan oso kasu gutxi egiten zaioa. Hau da, hori biharko, beti da biharko. Baina dirua dagoen munduan, beste kontu batzuk orain gorako dira, baina hau, egin egingo da. Baina, sakona da, kultura, bitukidekin eta oso ez da entesgarriak gauz, inguruan, azkenean amaitzen dugu antropologiaz, ez? Bai. Zelakoa dan, ez, gizakia, eta atzera historikoki ere begiratuta, egungo testu ingurua egoera, uste dela unikoa, zerbait. Oso berezia. Bai, ez dago, erregistroan gizakiaren historian olakorik, baina bai daudela antzekotasunak edo atzerako prozesuak zibilizazio krisiaz edo ari bagara, ez? Eta, hor dago, ez da bai da. Kontu, da kultura, ez? Hori da, zelan eraikitzen dugu gure iruditeria, gure kultura, ez? Ze balio emoten diogu informazio iturri bati, etxekoa. Zuk eramaten dituzu umeak, Armentiara edo ez dakitzen inguru naturalera, eta ze inpaktu du horrek zure umeengan, eta ze inpaktu du hoiengan, honetan zehar, minutuetan edo, orduetan edo modu jarraian, telebistan, filme, marrazki bizidunetan zehar, jasotzen ditugun input horiek modu inkonsientean, ezta? Bai. Eta, hori da kontu. Noraino ailegatu behar dugu, egoera honetan? Hori da. Etxea ito ginez beteri dago. Orduan askota esaten, baina ez gara konturatzen etxea ito ginez beteri dago, zertaz ari gara? Horre, olatuan, metafora ez dakit, olatua ailegatu orduko, orduan hasiko gara igerian egiten. Eta uste dut historikoki ere, bastante holan izan dela, ez? Gatazkak eta krisiak edo lakoak izan direnean, egoera ailegatzen da tentzioa puntu batera arte, non ja gatazkak lehertu egiten duen, eta nik esango nuke mundu mailan bagaudela, gatazka horretan murgilduta, mugimenduak eta aspalditik hamarkada hauetan oso agerikoak direlako. Energiaren inguruan, baliabide energetiko eta materialen inguruan, kritikoak dizelako, eta
Eta, bueno, pues nondik nola aterako garen, pues bueno, segunetan horrekin eztabaidatzen dudan, pues optimista edo pesimista ateratzen naz. Baditut kideak, pues berezko optimismo hori badutenak eta pues nabarmentzen eta alderdi positibo hori hor dagoena ere, ez? Egiten dira gauza asko eta baliozko gauza eta pertsona eta ekimen asko dago, ez? Eta oso adierazgarriak. Eta bestetan, pues, etzipenak irabazten du, ez? Bueno, bai. Zegoela garria, ez da kezkagarria, kezka nik uste dut etzi beharko genukela, gainditu beharko genukela, eta pues, zerari aurrez aurre begiratu, eta horregatik ere, pues, txaparen hasiera hortik joan da, ze uste dut dela beharrezkoa, funtsezkoa dela, pues, egoeraren argazki bat, diagnostiko bat izatea, minimoa da ere zikera. Bueno. Nik ez dakit, jantzen naiz gazte baten buruan, 20, 18 bat urteko bat, eta gainera egiten duzu Ukraina, Palestina, eta beste milako meri lan munduetan, eta dituela denbora bat, ez dakit hori nahi patzen den asko, antsiedadea, ez? Bazirela gazteak, agobiatzen zirenak, eta paralizatzen zirenak, eta gaindituak sentitzen zirenak, ez dakit hori badagoen asko gutxi. Gaur egun, bada, arazo psikologiko eta zinegon psikologikoaren da pandemiaz geroztik, hau disparatu egin da. Eta, ekoansiedadea hitz egiten zen, eta gaur egun hitz egiten da, termino bat dago, dara solastalgia. Eta solastalgiak erreferentzia egiten dio, hain zuzen, lehen aipatutako osagai kultural horri. Esan, gure kulturan parte den ondare naturalaren galerak sortzen digun ezinegona. Directamente. Hau da, ni txarto sentitzen naz, eta ezin dut neure bizitzakin aurrera egin, jabetzen nazelako, somatzen dudalako, nire kulturan parte den inguru natural horren hori galtzen ari naizela, edo galduko dudala, zikeran klima aldaketaren aurreikuspenekin eta ikusten dena. Pasar bat. Eta gorentziak egon baitenari, ez eta ezagutu ez? Ezagutu dugu eka. Ega honu izan. Zuri. Pues hori da. Solastalgia termino... egungo termino bat, bastante... Eta ez dakit, igual azken aldean. Bai, ze. Panoramaren aurrean, agian egon daiteke gazte askoren artean olako karpe dien bat, karpe dien hau pikutera doa, eta ez da nerekin, eta... Horiek erantzunak, bai, baina horren aurreko erantzunak, dira anitzak, ez? Bueno, kostrukaren metafora ez da egia, baina hori zikusiaren egin eta dinosuna, eta fuego, alabarraka, baina badaude gazte asko ere antolatzen direnak, eta, bueno, pues, bere momentuan Greta Thunberg abian jarritako desobedientzia horren arira, sortu zen Fridays for Future, Teachers for Future, eta gerora Extinction Rebellion, eta horrek salto egin du mundu akademikora, eta Scientist Rebellion ere dago, zientzialarien matxinada. Orduan, mugimendua badago lehenengo, ate joka dago instituzioetan, akademian bertan, eta eragile sozialetan, oso modu nabarmen eta adierazgarri baten, dago praktikamente salto egin du diskurtsoaren lehen planora, naiz eta medioetan eta ez duen hori hartzun gehiegirik izan, baina dago pilpilean. Bueno, mugimendua egon badago. Bai? Así que, bueno,
optimismorako arrazoiak badaude. Naiz eta pues, galdutakoa berreskuratzea pues, oso zaila dugun edo ezinezkoa, ez? Egia esan da. Baina, bueno, hor dago. Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko zeuri, ja.